Ez, geldi! Son Goku zara, ahotsa entzun dut neure barruan gelditzeko eskatuz. Zu zara, zuk hitz egin aldi dazu. Bai, neuk hitz egin dizut. Horretarako telepatia erabili dut. Utziozu, barkaiozu, Krilin, mesedez, harrigarri baderitzozu ere, utziozu bizitzen. Bizirik utzi, gure txairik txarrenari barkatu? Bai, mesedez, egizu neugatik, mesedez eskatzen dizut, Krilin, egidazu hori xearren. Ez zara benetan hariko baina, izango goan mustru horrek gure lagunak hil eta gure planeta eta denak suntzitzea zin egin duela. Ezin dugu bizirik utzi, barkatzen badiogu itzuli eta bere plana burutuko du, ziur nago horretan. Badakit, neu ere ziur nago. Satan bezala aldatuko delakoan bazaude parka, baina oso oker zaude. Gizon hau krudel gupira gaitza da, ez dago inongo itxaropenik aldadadin. Bai, badakit indar aparta daukala, baina hala ere, bizi dadin nahi dut. Ezin dizut argia azaldu zergatik, neuk ere ulertzen ez dudan zerbaita. Baina urak atzeko asmoz ezpata jasotzen ikusi zaitudanean bizitzen utzi behar zitzaiola sentitu dut. Utziozu joaten, Krilin. Baina zergatik utzi nahi diozu bizitzen? Ondo dakizunez beste mundura joan nintzen Kaitorekin entrenatzera. Bueltan munduko indartsuena nintzela uste nuen. Baina oker nengoen. Gizon hau ni baino sendoagoa zela aurkitu nuen. Bestalde horrexek berak estendu egin ninduen. Hain izaki apartaren aurka burrukatzeko buruerak berotu egiten ninduen. Berarekin lehiatu nahi nuen eta neure burua gainditzeko aukera zemaidan. Gainera, gogoratu neu ere espazioko gerlaria naizela. Uste dut burruka niretzat bizi premia dela. Krilin, barkaiozu mesedez. Munduan nahien dudana berriz ere haren aurka burrukatzea da. Ez horixe, ezin diot barkatu. Ez ahaztu mustru honek Yamcha hil duela, Tenzin Han hil duela, Chaoz hil duela, gure lagun guztiak hil ditu! Ulertzen dut zer sentitzen duzun, baina utziozu joaten. Egidazu mesede hori gure adiskirantzaren izenean behin-behin. Utzidazu berriz bere aurka burrukatzen, mesedez Krilin, barkaiozu. Badakit zenbat kostatzen zaizun, baina utziozu bizitzen.